Eskertzen diegu gaur kontzentraziora etorri diren guztiei, Alander Arbelaitzi eta Argiari babesa ematera etorri direnei. Gaurko eguna importantea da, Alanderrek deklaratu ostean, epaiak erabaki beharko duelako, ea epaiketa deitu, ala ez, guk Argiaren izenean espero duguna da ez deitzea, eta bidegabekeria hau bertan bera ustea behingoz, bestela izango litzatekelako epaitegietara kazetaritza konprometitua eramatea, kazetaritza kritikoa, eta azken buruan informatzeko eskubidea bera ere auzitan jartzea, ez? Beraz, epaiketa bertan bera geratu da eskatzen dugu.